tesian emakume batzuk agertzen dira, baina pixkat niretzat zaila izan zena ez, nola sortu behar dugu genealogia bat, genealogia kritikatzen ditugunean, ezta? Ze aldi berean, beti, bai kanonan kontra ez, jotzen dugu tesian, baina azkenean nire tesia nahi gabe kanon bat sortu dezake, katalogazio bat dagoelako. Orduan hor bai, kontra esan batean sentitzen nintzela, alde batetik esaten erako, ez dut, hori lista moduko bat jarri nahi, ze lista bat sortzen dezunean, beste pertsona batzuk kanpoan uzten dituzu, baina aldi berean beharrezko ikusten nuen zerbait biltzea ez, orduan saiatu ginen saiatzea, hau izango zela poltsa bat bezala, ez jerarkia bat bezala, baizik eta urrengo ikerlari batzuk etortzea, nire tesia hartzea, guztiz astintzea eta beste izen batzuk ez, beti transformatzen dagoen zerbait izatea. Eta ez izatea katalogazio jerarkiko bat, nun zinemagile batzuk garrantzitsuago dira luze metrai bat dukitelako, edo sari asko dauzkatelako, baizik eta denak egotea sari, poltsa moduko batean, garrantzi berdinarekin. Irakurtzen egon nintzen, dokumentatzen egon nintzenean, Ursularen poltsaren teoriara iritsi nintzen, eta hain ederra iruditu zitedan proposatzen zuena, esan nuena, ostras, hemen hau, tesien nola baitez, sartzeko behar hori sentitu nuen, batez ere ez, eta batez ere lotura kanonarekin eta zineman daun jerarkiarekin, edo kanon honekin, berak proposatzen, berak kontatzen duen teoria honetan, berak proposatzen duena da, bai, ezin historiaz, gizakien historiaz, prehistoriaz egiten dugunean, beti burura etortzen zaigu, labana, harria ez, beti violentzia, heroismo batekin, eta hori izan zela ez historia, sua ez, markatu zuen eta hortik aurrera ez hasi ginela. Eta berak esan duen, agian, labana, sua, lantza, baino lehenago beste zerbait egon zen katilua. Janaria gordetzeko, alimentua gordetzeko, babesa emateko. Orduan, proposatzen, agian beste historia bat posible da, kontatzen dugun, beste leku batetik kontatzen baldin badugu. Eta asko interesatu zitzaidan, berak ez heroismo hori ez, edo antiepika hori ez, menzionatzen zuenean, aipatzen zuenean, orduan, saiatu nintzen ere, hori kanon horretan ez, saiatzea jerarkia bat egiten lehen esan dizuen bezala, lorpenengatik, baizik eta pelikula beraia edo intentzio eukitzeagatik, ez? Eta ez, saiatzea, baizatea katilu bat, askoz kolektiboagoa, hurbilagoa, gertuagokoa. Tesian zenbait zinemagile daude goia bat daukatenak, orduan esaten duzu. Eske haien momentu baten premio bat, sari bat jaso zuten orduan zergatik, edo zinema jaialdi garrantzitsuetan egon ziren, orduan lehen esaten genuena ez, isiltasun jarrai hori ez, momentu baten eukizuten, momentutxo bat, baino gero hori ez da, liburuetan geratu, edabideetan, artxibuetan, orduan galdu egiten da. Niretzat ere horitzen ez, garrantzitsua izan zela, edo, pentsarazten utzi nindula, lehen esan duguna Alice Guiren inguruan. Ez da bakarrik berak sortutako pelikula, baizik eta bere garaian unibertsitatera joaten zela, hitzaldiak ematen zituela, orduan ez dezu, bere garaian garrantzi bat eukizuten unibertsitatera gonbidatzen baldin bazuten, orduan zer gertatu da ez, gero ezabatuta izan da gerora. Orduan hemen antzeko zerbait gertatzen da alde batetik, naiz eta saria jaso gero ez dute ikustasun jarrai bat eduki, baino gero horretaz aparte ere ikusezintasun horregatik zinemagile askok tesien deitzen diogun moduan zauri bat daukate ez. Zinemagile gehienek unibertsitatetik pasatziren, unibertsitate publiko batetik ez, orduan ere hor ikusten da ez ere, publikoaren ez, beharrezkoa dela ez, hortik pasatzien, baino ez duten zinea ikasi, gehienez batzuk medikuntza, asko kazetaritza, psikologia, beti ez beste modu batzuk ez, zinera garai hortan iristea ere zaila zen, batzuen kasuan Madrilen bakarri zegoen, beste batzuen kasuan ez da ez da Madrilen ez da ere, gero hasi zen Andoainengo zine eskola ez, beste batzuk hor ikasten hasi ziren, baino egia da, izan zela modu bat gutxinaka zinemagile asko lan egin eta ikasi egin zuten aldi berean, orduan ere zailtasuna zegoela ez zinemara
lasai bakarrik ez hortara dedikatzeko. Baina egia da ez, planteatzen nuela ere orduan nun dago unibertsitatetik pasa ez direnak, ez dut ez da bat topatu. Orduan horrez, tesira iristen ginen eretza dela tesiko ondorio ez, gogorrena edo ikusezintasun violentoena direla ez, ikusezin absolutoak. Hau direla hau da, ez dutenak baldintza ez materialak, ez simbolikorik euki sortzeko, ez da imaginatzeko sortzen ez. Orduan, azkenean hori da niretzat garrantzitsuena ikusezintasuna ez hitz egiten dugunean, ez da bakarrik ikusezina pairatu dutena, baizik eta ikusezin horrek barrera jarri dituela beste batzuei sortzeko aukera kentzen ez. Orduan hor, galtzen ari garen adia, hainbeste ideia, munduaren hainbeste ikuspuntu, hainbeste historia, niretzat zela hori larriena. Maria Luisa Elioren kasua oso interesgarria da, ze berak pairatu izan zuen ikusezintasuna oso sotila da. Eta horregatik ere interesatzen zitzaidan. 10 urterekin, bera Iruñekoa zen, eta 10 urterekin Mexikora erbesteratu zen bere familia guztiarekin, eta han zegoela, bere bizitza osoa Mexikon pasa zuen, eta bertan 2 liburu idatzi zituen, eta momentu horretan ezkonduta zegoen Jomi García Ascotekin. Eta Jomi García Ascot pelikula bat egin nahi zuen. Eta Maria Luisa Eliok esan zion, nahi baldin baduzu guazen pelikula bat egitera. Eta Jomik esan zion, baina ez ere inguruan egin behar dugu pelikula. Eta Maria Luisa esan zion, behitu. Bera idazten hasi zen, berak bere erbesteko ez esperientzia guztia. Eta hor gidoiak idazten hasi zen, eta Jomi García Ascotek esan zion, baina ez daukagu diruik. Eta esan zion, ez kezkatu, gure lagunekin pelikula egingo dugu. Eta Mexikon erbesteratuta zeuden errepublikar guztien diruakin egin zuten pelikula. Orduan, Maria Luisa Elio hasi zen pelikularren gidoia idazten, gero bere bizitza kontatzen duena. Bera aktorea izan zen pelikulan, pelikularen 2. zatien, ze lehenengo zatia umea da eta 2. zatia bera ez, emakume heldua, bera ahotsa pelikulan bera jartzen du, eta muntaian egon zen, zuzentzen egon zen ere, baina gero bera ez, bere izena gelditu da, Maria Luisa Elio gidoiari bezala, listo ez, ze kredituetan begiratzen bali mezu hori da ez, baina informazio ateratzen hasi nintzen elkarrezketa desberdinetatik ez, gero rodajeko argazkia daude, Jomi eta Maria Luisa Elio aktorekin zuzenean bete-betean, orduan eta gero niretzat ezinbestekoa izan zena da Maria Luisa Eliori egin zizkioten elkarrezketetan azkeneko urteetan, eta garrantzitsua da gainera esatea, bere azkeneko urteetan izan zela, hasi zela esaten, pelikula nerea da, ez? Pelikula hau nerea, eta pelikula ikusten bali mezu, berehala konturatzen zea, pelikula nerea dela. Eta orduan hasi nintzen ez, leku desberdinetatik begiratzen, eta hasieran sariak ematerako orduan, biak jartzen zirela, ez? Bai Jomi eta baita ere Maria Luisa. Baina denborarekin Maria Luisa Elio pixkat baztertzen joan zen, eta geratu zen ez, Jomi eta en el balcón vacío, Jomi en el balcón vacío, eta orduan, azkeneko urteetan izan zen bera ez, hasi zela ez, esaten, eske neria ere da pelikula. Orduan hemen, planteatzen genuen tesian ez, pixkat, gogoeta bat egin beharko genukela zer den zuzendaria, zer den autorea. Zer noski Jomi García Ascot hor egon zen eta bere garrantzia badauka, baina nola izan daiteke kasualidadez Maria Luisa Eliok eduki zuen papera, emakume asko eduki duten papera izan dela, ez? Bigarren atzealdean geritu direna, ez dutenak exigitu agian edo ez zaiena inporta zuzendari bezala jartzea, lan kolektiboetan gelditu direla, orduan ikusezintasun hori justo seinalatzea eta markatzea zaila da, ze oso, ez da hain, batzutan ez da indola esan ez, ambigua izan daitekela.